Horrega okazara, horrega altartekoa, eta nola duzitzena horkatu? Nola duzitzena horkatu? Nekanen. Eta bueno, hemen, kriston, Baskari Herriko ja antaratu duzu ez, zona lagunentzako? Pues, hauzen kontetiki, gaude, zeire unda berrogitan edo. Eta nortzuk antolatzen duzu, Baskari Herriko? Horrega fundazioak antolatzen du. Egun honetan egiten da beti normalean, seguruan, larun batean, egiten da, San Ferminetan kantari. Uh-huh. Eta, bueno, pues, badato jendea, pues, beste tokietatik, batik, garraldetik, eta, bueno, pues, eta, bueno, pues, jendea da oso egun polita, eta jendea gustora dago, eta, bueno, pues, orduan goizean. Goizean kantatzen ibili zaete? Bai, amabietan, ateratzen dago, udaletxetik, egiten da, oza, ibili bat, eta, bero, atertzen da jendean, zatzera. Baskaldu ondoren, pues, jendea kantatu, pasatzen du denbora, eta, bueno, pues, ongi. Se bat kaldutu duzu gaur? Hori ez dakit. Menua, horreintik ez dakit. Hori gutxienekoa da, ez da? Bai. Azken gauza importantena da, gutxitzea, gustera egotea, eta, bueno, ongi egotea, bai. Ja, mabi. Zen bat urte dara matazu, hemen biltzen? Pues... Badara magu, joe, zuzenean ez dakit zen bat dire. Baina, ja... 6-7 urte. Bai, urte batean kriston neuria egin zuen eta komintzan behar nuen beste, bueno, frontoi batera. Baina urte, bueno, pues, zorionez, atera da guraldi polita eta, bueno, espero dugu, ongi, pasatzea. Ba, mila esker nekanetan, disfrutatu Baskaria, ez eskerrik asko. Thank you.